Lau urterekin hasi nintzen ametsa txikin abesten, eta han pasatu dut nire bizitza osoa. Eta, 17 urterekin proposatu zidaten kantuko ikasketa kastea, erdi mailako gradua. Eta, ondo iruditu zitzaidan eta hasi nintzen Donostiako Kontserbatorioan ikasten. Orain bukatu dudala eta orain hasiko naiz musikenen kantuko goi mailako gradua egiten. Bai, oroitzapen super politak, lagun asko egin ditut, bizitza osoko lagunak ditut eta bai oso oroitzapen politak. Hasieran, hasi nintzenean bakarrik pixkat abesten ikasteko edo abesbetzetan beto abesteko, baina gero ikusi nuen ondo joten zitzaidala eta magisteritza baita ikasi dut, baina gehiago gustatzen zitzaidan kantatzea, orduan poliki ikusi nuen nire bidea zela eta horrela poliki orain ja gehiago ikasten. Harritzen du pixka bat, baina ja oso ohituta daude, orduan, harritzen du, baina ez dain arraroa, ez dakit. Kontzertu asko izan ditut, kurtsoak baita, ikasten jarraitzeko. Kurtso bat egin nuen Donostiako 15aldian, Ana Luisa Txobarekin. Eta gero baita parte hartu nuen EASO abesbatzarekin Sorozabali omenaldi bat egiten. Gero, kontzertuak eta horrelako gauzak. Bai, azkenean aukera handia da han egotea eta oso ondo antolatuta dago. 15aldiko kurtsoarekin gainera irakasle ezin hobe batekin zaude eta han ikasten duzu pila bat eta gero kontzertu bat baita daukazu eta gero EASO abesbatzarekin baita aukera hori izatea Sorozabali gainera izan zen lehenengo eguna, 15aldiko lehenengo egunean. Eta oso ondo. Aukera handia da eta han egotea niretzat ikasteko aukera handia. Bai, azkenean berezia da horregatik, azkenean hemen egiten ari zara kurtso bat eta gurasoak edo hemendikan daude eta animatzen zaituzte eta oso ondo. Han beste kurtso bat egiten egon naiz, gelditu gabe, eta baita beste egon naiz kontzertuetan eta hori, gelditu gabe. Hori da, azkenean kurtso batera joan behar zea dena prestatuarekin eta irakasleak doaz zuri gehiago prestatzera ahalik eta hoberen egiteko emanaldian edo azkenean horretarako lan egiten dugu, ez dakit. Denetarik azkenean baita kurtsotan denak ikasleak gara, baina noski ahots zoragarriak daude, ikaragarriak eta haietaz baita ikasten duzu pila bat, eta bai irakasleak, bai ikasleak, eta niretzako aukera handia da pixkat hasten joateko eta ikasten eta hori dana. Nik horrela ikusten dut, gainera magisteritza ikasita eta ikusten ez dela hainbeste garrantzia ematen, nik uste dut garrantzia asko eman behar zaioela eta ez dela ematen, baina azkenean abestea kirol bat bezala da. Ez dakit, nik horrela ikusten dut, nire bizitza osoa, ez dakit, musika gabe ezin naiz bizi. Orain hasiko naiz musikenen ikasten eta han 4 urte pasako ditut, baina gustatuko litzaidake
operetan abestea, kontzertuak eta horrela ez hainbeste agian irakasle izateari begira, baina gehiago abestera, oraingoz abestera, saiatzera.